Kaixo zemozeat hemen metzatu horizketa, eta bueltan ditzok, Advanced Warfarekin, atea dan azkeneko Call of Duty, eta beno jakingo zuen modun, bueno, igual txate inoz Call of Duty baten haitu, ez da izuen hola doien kontue, así que lasaiela bada azalduko tela kontu guztia. Beno, kontua da Call of Duty joku, hiru modalitate klase dazkatela, kartzetela, enpresa desberdinek inakok, alde batetik Trials deu, eta bestetik Infinity Wars, uste bi hauek diela, eta hauek Activision entzako lan ditute, beste enpresa bat, enpresa aite moduko, eta bueno, esan deten modun irun klase dane, alde batetik kampaina o historia, non bat historio o misio proposatzen zuten, eta zu bete behar dituzun, geho multijokalari, Hemen munduko beste pertsonen aurka neurtzen zea, bai taldeka o banaka, eta azkenik hirugarren modalitate hoi badau, zeun zen presek gara izan dute hirugarren modalitate hoi aldatu itea, normalen entregatzek zombiak katzetik, nik nahiko gustuko dituanak, eta geho Infinity Warsek superviventzia, por cierto, joku hontan jogetuten multijokalariko lehenengo partide, igo behar dut, ikuste zatzuen, zuen muzemon zitzen lehenengo partide, eta bueno, esan deten rollo guztia zertako zatu. Bazateko, multijokalarien bat batea jokatu dituela, eta superviventzia baita, hau dala, ez bazeate enterau, hau da Advanced Warfareko superviventzia, zigarren errondan nahola, normalen jendek gameplay hasi bezain laster ezatiu zertan nahi dan, egazten baina ez, ze bapatan eta guztien baina nik ez, ni arrezeuten azta den, aztuta, azaldu nahi zuen, ze igokoten kanalea, ze aurkituko zuen kanal hontan aurrerantzen, bale, ze ikusiko zuen gameplayak, azkeraz, bale erki, eta hotik abiatute, ezatia ez dila gameplay simple izango, honekin esanaet ez dila ordu erdiko gameplayak izango, ordu erdiko olu zegik esanaet, igual seriaren bat, baino gauze gutxi. Gameplay simplek izango dianak, Call of Dutyko partidak, eta beste joku bateko, gauze gutxi. Bale, orduan, nola izango dira gameplayak, oze aurkituko daun kanalen? Gauza originalek ez, gameplayak dituzten kanal pila bat dare, eta euskara ziteak bai bihutzitula originalak, baina nik gameplay originalak berez ezkenin ez gizuet, eta divertigarria dianak ez, danok momentuan bat pasa dezagun ez. Bale, orduan, zehongoa kanalen. Asko luzatzen nahi naz, eta luzegia ateako zat gameplaye, baino lazain. Enautela hiko ze pro player bandaz. Baitor, la hostia, esan duzia, bideonek berrogeita mal dislike izan. Alde batetik, filosofaz. Hau izan die, nahi hainbat gaien buruz itxeiten entzutea. Zeri buruz? Opurretzen zaten nahi buruz. Beti gai pikantek izango dien interesgarrik, eta fondotzat Call of Black Ops bateko partidak egongo die, igual baten Black Ops biko o Advanced Warfareko, zatik ez, baina gehiena Black Ops bateko izango die, ze joko hontan jokatu ditu partida gehienak, eta honetan ataitu partida benak, eta nekot gogokoen adarako, orduan, hauek izango diela gameplay simplek, ze iruzkina izangoa garrantzitsuna, gai konkretu bat izketan egon nazelako, gameplayarekin zer ikusi ez duna, eta orduan ez dake zentzu azkoi edizio asko ikiotea. Bale, bigarrenik, bai Call of Duty-kok o beste joku bateko. Bakizuen modun, esate izuet, bakizue, Call of Dutyko zombin partidak luzegeik egiten die, orduan jokatzen baitut
zatitan banatuko ditut, baina ez dituzte partida zoltek igoko ituena. Egia launekin jokatzen dituenak, troleok, baina, bueno, ikusiko zeun ze joku da, eta zeun ze makile dituen partida, ikusiko eta Vale, hirugarrenik, montaje. Ze montaje klase, jokunak noski, baina joku diferentenak, ez? Baita logutikok, baina baita beste joku bateko, igual kanalea iotzen ez dituanak, eta honei zioz ezken nahi dien egin ez. Orduan montaje tipiko Call of Duty-ko ikozpenak, igual olako keongo die, baina zeun ze jokue, bakitzek bere mamiak, bakitzek joku guztik ez die berdinek orduan, gauza interesgarri zatiko lako zeuze. Eta nahiko editatuko egongo die, euskal musikakin, eta ikusiko zuen, nahiko ondo egongo diela. Baita parodia, hauek gehienak Call of Duty-ko, ze joku hauetara jokatzet gehien, orduan okurritzen zatena eta jokatzen ditenen, gertatzen zizkin gauzei celebrei buruzko. Eta geho kritika moduko parodik baita ez, joku kritikako, joku kritikatzen, humorea erabiltzen, noski. Kritika zilpe egipearen, parodiak kritika modura. Eta azkenik, elkarrezketa. Honetako kestaitazkongo dienik zeuzte pertsona batzun launtza barkoet, elkarrezketatunak. Ordu nik ez zingo gaue behartu elkarrezketatu izatea. Haizu elkarrezketatzen izut, o dislike ematen izut ez. Kestaitazkongo dienik, ozemate ongo dienik ez. Eta zeintzuk elkarrezketatuko dituan, youtuberrak dianak, katalanak, zein euskaldunak, gameplayen munduan aritzen dianak. Eta ez gehiago launek, gameplayan, elkarrezketaten fondon, edozein gameplay, edozein jokutako gameplaya jarriko tela. Eta hori ze gehiago launak, espero gustatu izena, eta eze, launak, urrengor arte, aio! Bukatu dira ja